Urte gainun, ze egun zan, San Lorenzo egun bat, izango zan. Itxi gora bera. Urte gainun, Santanderretik urten trenak, Abilezera, barko hartzeko, da segiduen bombardioa bien. Trenak urten segida, hainbeste hile egon zen. Así que, fortxuro salve gainen abia. Eta gero gabien, pasautako, al País Vasco francés. Gogoratzen duzu ze barkotan pasatu zinen, barko izena edo? Inglaterratik Ingliz, azpentsa dozala. Iketza bajatu abien barkotik, da bota zerrine, da gu zerrinen gani. Da gabien, gaberdi iren... Familia osue. Osue. Da ze movimento ero zer egon zan. Eskue, agotik. Zerrera kurtaba. Da kabizuzkun rumbuen, da gero joan ginen... Burdeos ingurure. Da gero handik Ahobet, a 60 kilometros de París. Abion País Basko frantzesera etortzeko urteiretan. Da, haitxe gero hor geratu eta guetorre ginen ona. Eta zen, badeko zu beste holan akordurik Parisko, Frantziako egotaldia, zero? Egoen lehen nik ez dakit kuartelen bat zer izango zan. Ego zan kuarto unti batzu, eta iabi esan koltsoiek galtzuegaz. Bota behien da, antxelo. Fina esan fregadera batzuk egarritxe zanerako da. Amaz eta itxas beti, ez da? Bai. Beti amaz eta itxas. Eta beste durangarrik bagoenan, handik? Zuekin? Zubizarreta? Dedie? Bai. Areke joen ziren, gizona bai joen zan uste du baietz. Anetzaziz, semala bakaz, gu Durangokoek eta adieta, ama, da arreba bape bai, geugaz joen ziren. Da, zerbera korteuskun gaberrien, altamarrien, kamizio rumbue, da iruen gaino zen, alagora. Da gero gainen, Parisetik 3 kilometro ingurura. Oize. Eta zenba denpora egin zenuen? 3 hilabetera ero, abizua bien, al País Vasco francés, al País España Libre, al España ocupada. Daia, ibitek atzatu gengo zan da, haite gitxi frantzizan detorri ginen bestiok, trenien Durangora, frontera gaina. Da gero fronteratik Santurtzera, trenien gabez. Santurtzera, Osa, Durangon gedatu. Pasajesera, eta gero barkoz Santurtzera. Bai ba. Trenien pasajesera. Pasajesera, da pasajesetik eta Santurtzera barkoen gabez. Barko.